Gaur, Lasarteko Oreama okindegia bisitatuko dugu. Josebak eta Anderrek sektore horren alde egin zuten ordurarteko lanbideak utzita. Albistegian errezilaldera joko dugu, bertako sagarrondoen loraldia ikusteko. Gainera, nekazaritzako ekoizpenak eta eguzki energia uztartzen dituen instalazio berritzaile baten berri izango duzue. Ubiden jarraituko dugu. Iaz, Aritz eta Imanol lagunak auntzekin lan egiten hasi ziren, auntz gazta ekoizteko asmoz. Ordizian amaituko dugu. Aurreko astean artzain eguna izan zen. Jai egun horren laburpen luze bat prestatu dizuegu. Oreama okindegiak 2020ko abuztuan zabaldu zituen ateak Lasarten. Ander eta Joseba anaiek abian jarri zutenean erabateko norabide aldaketa eman zioten euren lan bizitzari. Josebak Oreama aurkeztu digu. Oreama da okindegi artisau bat, azkenen saiatzera laniten kalitatezko irinekin eta prozesu honekin. Eta, eskaintzen duguna da, azkenen, produktu gama ogiena luze bat. Opilgintzan ebai, gure gauzatxoak ebai ite ditugu. Gure etxian, azkenen, asko ikasi dugu ogia munduaz, gure aitak sektorean izazun lana, eta erakutsitzugun proiektu bat, pertsona batena gatu zana lan gabe eta okindegi bat ikizuna, eta oso ondo intzitun gauzak, eta esan genuen nahizu, eta zeatik ez gu. Eta, holatxe sortatu zen, oain dela ia 5 urte, 2008an, eta hemen txegaude. Azik eta Mantalak asko lagundu diete. Euskal gastronomia sustatzea eta garatzea da Mantalaren egitekoa. Aziren aholkularitza ere funtsezkoa da hainbat alorretan, besteak beste, finantza, merkaturatze eta marketing kontuetan. Azik azkenen laguntzeigu, gure kasuan okindegi bat, baina enpresa bat itxako momentun, bide guztian ez, finantziak eta aldetikan laguntzen dizu, marketing aldetikan, orduan, pixkat puntu guztietan laguntzizu, eta Mantala gehien bat, aidan egiten da apostu handi bat, bai produktore eta bai hosteleritzan mundun jende gaztean sare bat sortzen eta komunidade bat iten, orduan danok elkar ezagutzea eta orduan, pixkanaka aste lan egiten bat abestiakin eta sare hori egiten. Ogia saltzeko espazioan, bezeroen eta lagunen joan-etorria etengabea da. Banesak ogia saltzen du, haietako ogi asko eskaripean, labetik atera berriak. Bezeroek bi gauza bilatzen dituzte, kalitatea eta tratu hurbila. La verdad que no nos podemos quejar porque egia esan ezin gara kexatu. Egunero etortzen zaizkigun bezeroak dituguta. Pixkanaka horiek ezagutuz goaz. Gu ere gero eta jende gehiagok ezagutzen gaitu. Bezeroak inguruko herri guztietatik etortzen zaizkigu. Oso pozik gaude, baita jendea ere, nik uste. Que está contenta. Okindegi guztietan bezala, lanaldia goizean goiz hasi da. Egunero 10 bat ogimota egiten dituzte. Batzuk finkoak dira, beste bizpahiru berriz, asteko egun batzuetan bakarrik egiten dituzte. Opilgintza ere lanbide dute. Egunero egiten ditugun ogiak, barra moduan izango zian, barra normala, bageta eta txapata, eta gero ogaza moduan iteitegu beti ogaza txuriak, integralak eta espelta ogazak. Eta gero, egun ezberdinetan, ogi bereziak iteitegu, adibidez, olo ogia, zekale ogia, gluten gabeko ogiare bai arroza eta sarrazenuakin, ogi mota ezberdinak iteitegu, aziekin ere, jendea ez aspertzeko. Ogia egiteko prozesuak mantxo doaz, Oreama erabiliz beti. Horri esker kalitate eta zapore handiagoko produktuak lortzen dira, digeritzen errazagoak. Ogiai fermentazio luziak ematia onura batzuk ekartzitu. Azkenian lortzen dana da
zapore goxogo bat, azala hobeago bat, eta aromak bai, asko zobiak izatea normalian. Gero aparte, bezeroantzako edo guretzako jaterakoan ere onurak dazka. Fermentazio luzeak erabiltzen baldin badia, ogiak kanpoan fermentatzen du, eta gure sabelean ez du fermentatuko. Orduan, gure sabelentzako askoz hobiagoa da. Oreaman garbitasuna eta ordena agerian dira. Horregatik diseinatu zuten horrela okindegia, lantegiak kaletik ikus dadin. Ematen diola bezeroarik, konfiantza puntu hori, jendeak ikusten du nola egiten dugun lan, eskulana da, orduan azkenian, jendeak asko baloratzeu, konfiantza ematen dio, eta batez ere horregatik anin genuen, ez genekan ezer ezkutatzeko, eta historikoki egia da, obradoreak leku ilunetan eta itxietan egon diala, baina azkenian eskuziten dian gauzak erakustea, proposola dela irutzitza egu. Oreamak 6 enplegatu ditu. Mikel dugu haietako bat. Artisau okintzan prestatzen ari da eta praktikak egiteko ezintzezakeen leku hoberik topatu. Oso esperientzia ona izaten ari dela kontatu digu. Bolleria eta panaderia espezializazio bat ikasten nahi naiz Zebanken. Oain hemen Oreaman praktiketan nabile. Da asko launtzen dit nire ikasketan bukaera ematen, ikusteko nola amasetzen dituen basak, nola boleatzen dituen, nola formatzen dien, da gero baita de lauen nola horneatzen dien barra diferentek, eta ze tekstura edo ze bukaera diferentek atzaizkien eman barra ikusteko. Joseba eta Ander pozpozik daude martxan jarri duten proiektuarekin. Euren eskaintzari bezeroek egiten dioten harrera beroa ikustea oso pozgarria da haientzat. Pasadeu ofizina batian pantalla baten frenten lanitetik, gure eskuekin produktu bat itera, orduan, bezeroekin dakagun gertutasunak emate digu azkenen, behaiek esatik gutenen ze hona dagoen gure eskuekin egiten dugun produktu bat, hori da, ezin da diruak ordaindu, da increíble. Joseba eta Ander, euren etorkizuna nekazaritzako elikagaien sektorean jokatzea erabaki duten bi gazte, esfortzuz eta ilusioz bide eginez, Oreama artisau okindegiaren ametsa bete arte. Errezilgo herriak udaberri bakoitzean oparitzen dizkigun irudi ikusgarriekin irekiko dugu gaur albistegia. Ibarbi Sagarrondoak Loretan daude. Joan den asteburuan ikustaldi urbano naturalak antolatu zituzten. Udaberrian Sagarrondoak zuriz eta arrosaz janzten dira. Ibilaldi hauetan loraldiaren edertasuna jartzen da agerian. Ibilbide giatu honekin gure helburua da Errezil Sagarra, hemen ezagutzen duguna Ibarbi Sagarra izenarekin, balorean jartzea, hasi hasieratik eta bukaeraino. Hau da, loralditik jasotze eta mai jateko produktu bezala eta bere eraldatako produktok saltzearekin batera. Bestalde, apirilaren 24an, nekazaritza ekoizpenaren eta eguzki energiaren arteko bateragarritasuna aztertzen duen instalazio berritzaile bat aurkeztu zuten Arkautin. Neikerrek laboreak ekoizteko estatuko azpiegitura agrovoltaikorik handiena aurkeztu zuen. 212 modulu fotovoltaiko ditu, 8.000 metro karratutan banatuak. Elikadura, landa garapen, nekazaritza eta arrantza sailean uste dugu Euskadi horrelako irtenbide berritzaileen buru izan behar duela, elikadura buru jabetzarekiko konpromisoa, transizio energetiko justua eta lurraldearen zaintza uztartzen dituena.
instalazio fotovoltaikoaren inpaktua nekazaritzako errendimenduan, lurzoruaren, mikrokliman eta uraren erabilean, eta bereziki mota horretako instalazioen bidegarritasun ekonomikoa eta teknikoa sektoreko profesionalentzat. Hurrengo ataletan sakonago ezagutuko dugu instalazio hau. Imanol eta Aritz Ubideko bi gazte dira eta ahuntze txalde bat zabaldu berri dute euren herrian Gorbeiako Parke Naturalaren sarreran. Instalazioetatik 630 metroko altueran Ubide herripolita ikusten da. Imanol eta Aritz iazko uztailean hasi ziren obrak egiten eta hilabete lehenago ekarri zituzten lehen ahuntzak. Oraindik hainbat muga dituen arren, proiektua errealitate bat da. Aritzek berak eman digu euren berri. Beti bili gara ahuntzekaz bazuen, familiek lehendik ahuntzek ongi daurez, eta gu segidun dugu, apurbet, eta COVID-en poran ikusi ginen fabrikako kondizioak eziela betiko lehen iziten zien kondizioek, eta pentsa ginen zeo zeriti ahuntzekaz, eskin garbi ikusten, da joan gintzen aberera, da berek asko lagun dute numero batzuk inginu zen, eta ikusi ginen biabli esala edo bien artien zozera aurrera erurati, eta hemen segitagu aberera egun aurrera. Giberri proiektu da, gure hauntxekin, ineko gazta saltzeko proiektu bat. Ekerri ginen zen Alpina frantzitik, eta gure esnie batu, eta gure gazta elaboratu eta saldu. Giberrin abereren aholkua jasotzen dute eta gaztenek programaren barruan daude. Aritz Arrantzazuko Artzain Eskolatik igaro zen eta prestakuntzaz gain eskolan jasotako laguntza eskertzen du. Artxe eskolari esker lortu dugu proiektua aurrera eterurati. Artxe eskolan laguntza barik eskinun ningo ez. Batez be, batiz eta hanek lagundu eskue dania. Estrukturie, euri esker lortu ginen iparralden. Gure Artxe eskolak abenduan iten dau ziru lau eguneko bizita batzukan iparralden. Da eureri esker lortu ginen estruktura hau eta batxeko makina batizeri esker. Izan zen tramite guztiek, berarekin eta batizekin joan ginen Burdosen iparraldia. Han ikusi ginen zen danak, eta eureri esker lortu ginen hau ekartia. Eta hori, trateta dutxue Artxe eskolan, trateta dutxue famili baten moduen, eta laguntan dutxue gauza pilo baten. Gauza pilo baten, da ikisten dozu danetik. Imanolen eta Aritzen familiek beti izan dituzte azpigorriak. Etxalde asko ikusi ondoren, alpetar arraza aukeratu zuten, erraz gobernatzen delako, esne asko ematen duelako eta oso menditarra delako. Bizimodu guztia ibiliga azpigorrizekaz, eta ikusten gendun azpigorrizekaz ez zala biabli ez. Azpigorririk onena emoten botzu litro pasa, beste guztiek hortik bera doiez. Eta esplotazio asko ikusi hostien, ikusi gendu zen Alpina francesa, Murciano granadina, Florida ikusi gendu zen, gero porretan be Lanzaroten eta horretiko majorera ikusi gendu zen, eta azkenien ikusi gendun produzio aldetik eta klimatazio aldetik, guri onduen etorten jakun arrazie hau dala. Posik gauz rendimientuaz eta haumakaz eta produziuten daurienagaz, posik gauz. Hazienda ugaltzeko, etxaldeko harrak eta emeak gurutzatuko dituzte, etorkizunean intseminazioaz baliatzeko asmoa badute ere. 85 buru inguru ekarri gendu zen Frantzitik, eta egiz esan oso baja gitxi haukin doguz eta oso ondo adaptau diez.
eta honet diezakerrak eta honet diezemeko hauman aitek. Da giz esan oso ondo, eme guztizek aurriako itxiko guz, eta emiekaz batia beste lau aker txiki, da urrengo baterako, beste urte batzutarako, espero dugu, semena gazein seminetie, holan kanpotik akerrik ezekarteko, da gaixotasunik ezekarteko da. Orain hauntzak ukuluetan daude, baina laster kanpora aterako dira. Giberrin, 30 hektarea dituzte larratzeko eta asiloak egiteko. Lur hauek eurenak diren 10 behi mestizok ere erabiltzen dituzte. Gure asmue kanpora ataratie da, alik eta gehien, eta asmue da guerditik aurria landetara ataratie. Landetara atara, apurbete landetako janari eiatie, apurbete aizi emotie, eta gero batzek ordue heltzen danien, batu, prentzueian, etxeko forraji eian, eta erosten dugun alfalfa apurren bebai, segun ze urteko epoka dan. Gaur egun, 2 etzialdi egiten dituzte. Horrez gain, etxaldeko lanak ez dira inoiz amaitzen. Begibistakoa den garbitasunari beste zeregin asko gehitzen zaizkio, hala nola, aberei jaten ematea. Amaitu dira partuek eta, indo badikuz amakaz eta goizetan etorten garen nien, lehenengo mote hotxego apurbe jatekoe, da gero sartxego guz batxako lekure. Batxako guz eskuz apurbete haumek itxiteko ondarrak, etxerako apurbete, esne apurbete lortzeko, da hori, gero atxera bajatuta guzuna, jatekue baduki pinite, eurek jaten hori hemen, da apurbete batxeko makina garbitu, eta hori da eguneroko lana, goizien da arratsaldien, karo. Ukulua, egurrez egina, leku beroa da ganaduarentzat. Aritzen eta Imanolen lanak errazteko diseinaturik dago. Estrukturie iparraldera joan ginen, estrukturie topetan, hartzai eskolagaz, batizek asko lagundu eskun, eta Ramuntxo Iriberri gazin dugu estrukturie, urrezko estrukturie, da egiz esan beste toke bat emototzo. Eskendun gure metalesko estruktura bat, eta beste peltasun bat, eta beste zere bat emototzo nabeari. Da gero, amarriek eta danak bigarren eskukuek. Egiz esan diru barik ibliga, gauk ekarri oguz, desmontau, barriro montau, engrasau, kriston lan nahin dugu, da hori, azkenien posik historia guztiagaz, bai. Imanolek jestegela erakutsi digu. Orain eskuz jesten dute, baina gutxi barru obrak bukatuta egongo dira. Oin arte eskuz gabiz hauntzek batzen, retoke batzu falta jakuz, eta ezin dugu produzidu da. Pentsetan dugu, emetik hile batia, hasiko garela gaztai egiten, eta hori, ia apurka-apurke betiko funtzionamentu hartzen dugun, eta martxa bat hartu da produzidu duten hasi, saltzen hasteko da. Eskara asko komplikauko. Pasta prensau bat ingo dugu, eta beste gaztai fresko bat, eta denporia asentetan danien, pentseuko dugu beste soserriten dugun, edo gauzen moduen gelditan garen, gure asmue da kalitatezko soserritie, eta ikustie, apurki-apurki, jentiek zer eskatzen dauren, ikustiez jentiek zer eskatzen dauen, da horren arabera, gu amoldau. Giberri gaztak eta antxumeak saltzeko orduan, zuzeneko tratua funtsezkoa izango da. Gazten kasuan gainera, azokak, jatetxeak eta saltoki txikiak giltzarri izango dira. Haumak eta partikularrei saltze hotzeguz, eta egiz esan oso ondo kentzen dugu. Jentiek salei euskumi gure dauela, eta
presio nahiko duin baten eta ondo kentzen gabiz auskumak. Eta gaztaile gure markiaz, Giberrin markiaz, eta pasta prensau bat, eta gaztai freskue, dendetara kentzeko, ferizetan be kentzeko, restauranten bateri, da hori, esalei jentiek gogu edaukela gauza diferentiek probetako, da posik gauz. Euskadiko lehen sektorearen etorkizuna Imanol, Aritz eta antzeko beste gazte batzuen esku dago. Eta lan gogorra bada ere, sektorearen bokazioari erantzuten dioten abeltzainak pozik bizi dira oro har. Urtero bezala, Paskoa asteazkenean Ordiziak artzaineguna ospatu zuen, artzainei protagonismo osoa ematen dien ekitaldia. Asteazkenero egiten den azokan, ohi baino askoz jende gehiago zegoela, plaza estaltzeko sistema berria ezagutu genuen, ekoizleen eta publikoaren erosotasuna areagotzen duena. Garagartza plazan, hobekuntza programan erabiltzen diren naker bikainak jarri zituzten ikusgai. Programa hori funtsezkoa da arraza latxaren etorkizunerako. Han bertan, Baztarrika gaztandegiak Mamilla eta Idiazabal gaztan nola prestatzen diren erakutsi zigun. Ardilatxen esneaz egindako produktuak sustatzeko modurik onena. Aurtene, beste urtetan bezala, etorri gara gaztaia itea eta mamik itea iten ditugu, eta baita erakustea jendei, ez? Ze iten nahi gehan, eta beti ikusten dugu atzeneko produktua, dala gaztaia eta mamie, baino baita ikusi behar da, eta erakusten duguna da, gure ardik nolako dien, gure harik nolako dien, zati behaien gabe zingo genukein gure Idiazabal gaztain goxua gelditzen dana. Beste produktu berezitu bat esneko arkume eusko labelduna da. Carlos Ibarrondo burruntzi maisuak 40 arkume prestatu zituen pintxo modura dastatzeko. Bildutako dirua Aspanogi elkarterako izan zen. Hemen ekarri dugu 40 arkume, eusko labelduna arkumiak, Gabonetan hasi zen temporadea goiti bera doia, beste hilabete eta erdi barru ez dire izango arkumeak. Hemen ekarri dugu muestra polit bat, kalidade handiko produktu bat, guregan egondana oinarte, ferixe honetan ezin zen falta. Gainera, bide batez, gauza polita ingo dugu, Aspanogik lagunduko duzku banaketa egiten, eta banaketa horretan jasotenan diruaz, berak oso ondo erabiliko dut, eta horregaitik oso pozik etortzen gara Ordizira. Eguraldi ona iristen denean, ardiak moztu egin behar dira. Euskal Ardi Moztaileen elkarteak erakustaldia egin zuen. Udaberrian ohiko zeregina da, artaldeak larre garaietara igo aurretik. Gaur oso egun berezia da Gipuzkoan eta Ordizian falta barik hemen egon bier. Orduan hementxe ona etorri gara, ardi batzuk moztuko deuz eta pizkanaka, esplikatzeko zertan zergaitik eta nola itzen deun eta zertarako eta defendatzeko eta apoiatzeko artzaintza, euskal artzaintza eta gure ofizioa eta hori dana. Artzain eguneko ekitaldirik ikusgarrienetako bat, artaldeek herria zeharkatzen duten unea da. Trasumantziari egindako omenaldia. 100 lagun pilatzen dira artaldeak ikusi nahian herria zeharkatzen. Ondoren, jendez gainezka zegoen bilkura aretoan, sukaldariei, artzainei eta Aldundiko eta Eusko Jaurlaritzako agintariei harrera egin zieten.
Ekitaldian, erregulartasun sariak banatu zizkieten gaztandegiei eta artzain gaztagileei. Aurten, gaztandegi irabazlea Abel Goiburu izan da, eta Loperenak irabazi du artzain gaztagilearen modalitatean. Jarraian, ETB-ko Baskos por el Mundo saioa omendu zuten Idiazabal Gazta gure planetako txoko bakoitzean sustatzeagatik. Eta azkenean, unerik irrikatuena heldu zen, gazta berria moztea. Julenek eta Pelik Garena jatetxekoek mozketa simbolikoa egiteko ohorea izan zuten. Ekitaldia amaituta, eguneko protagonistekin hitz egiteko aukera izan genuen. Zerreken hori, netzako erosleek ikusten dikenean, esatea, beste norbaiti gustantziko baita gaztai hori, ez guri bakarrik. Guretzako oso sari importantea da, azkenen erregulartasun saria dela, eta orduan guretzako izugarria da, bai. Baskos por el Mundo saioa harro agertu zen jasotako aintzatespenarekin. Baskos por el Mundo saioa, telebista saio bat izateaz gain, badela pixka bat gure kultura eta kasu honetan gure gastronomiaren enbaxadore bat, ez? Saioa 2018an estreinatu zen eta denbora guzti honetan 1000 herrialde baino gehiagotan egon da, 2000 pertsona baino gehiago bizitatu ditu, 2000 euskaldun kanpoan bizi direnak eta eskerrona emateko orduan, bakoitzari beste produktu batzuen artean Idiazabal Gazta bat ematen diez. Beraz izan liteke Idiazabal Gaztaren mundu mailako enbajadore bat ere badela. Eta guretzat ohorea da horri aitortza egitea. Idiazabal Gaztaren kontseilu arautzailearentzat artzaineguna erakusleio bikaina da gazta eta bere inguruko guztia erakusteko. Momentu denboraldia oaintxe hasi da, 2 hilabete daramate ekoizten, eta hasiera izan da oso positiboa zen. Egin ditugun kontrol guztiak oso kalitate handikoak izan dira, eta bestaldetik baita ere, produzio aldetikan ikusten da pixkat igoko dela produzioa, zen Euskalo nolakoak izango diren urrengo hilabeteak, baina hasi gara oso ondo zen klimatologia aldetikan oso ondo ibili gara hilabete hauetan, pelak eta euritsuak, eta horiek belarrarako eta ardientzako ederrak. Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Eusko Jaurlaritzak artzaintzaren garrantzi ekonomiko eta kulturala nabarmendu zuten. Artzainen eguna da, eta da gure helburua, gure konpromisoa beraiekin, eta horretaz badaukagu estrategia bat, belaunaldiko estrategia bat, profesio hau bultzatzeko. Artzaiak gure kulturaren erroan daude, eta artzaiekin batez ere ardi latxa, gure espezie bada, bertako mendiak eta moldeatzen dituna, gure paisaia urtetan moldatu dutenak, eta gure kulturaren eta gure izaeraren zati badira, eta gaur Ordiziako kaletan pasatzen ikusteak oraindik ere unkitu egiten gaitu. Julen eta Peli oso harro agertu ziren lehen gaztamozketa egiteko ohorea izateagatik. Guk jakin dugu importante izango zala momentu hau, baina ona heldu garenean eta jendeak honenganako dekon errespetua ikusi eta gero, ondino urduriago ipini gara eta ikusi dugu honen benetako importantzi. Ordiziako artzaineguna berriz ere festa handi bat izan zen. Bertan, gure artzainek egiten duten ezin ordainduzko lana omendu zuten.